Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Jauna zuekin. Zure espirituarekin. Segideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu ahal izateko. Erruki jauna. Erruki jauna. Kristo erruki. Kristo erruki. Erruki jauna. Erruki jauna. Erruki dakigula jainko guzti zaltsua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Egin dezagun otoitz. Santu guztien indar zaitugun jainkoa, Paulo Miki, Igokundeko, Martin eta lagunak martiri santuak, gurutzeko heriotzaren bidez zeruko bizira eraman zenituen. Egizu haien otoitzari esker, guk ere hil arte adoretsu gorde dezagula aitortzen dugun fedea. Zure Seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Genesis liburutik. Hasieran jangoikoak zerulurrak egin zituen. Lurra nahas-mahas bat zen, ur haundi gainean iluna. Eta jangoikoaren arnasa egan zebilen ur azalean. Eta jangoikoak onera esan zuen, izan bedi argia, eta sortu zen argia. Eta argia alde batera eta iluna bestera bereizi zituen jangoikoak. Eta argiari egun ezarri zion izen, eta ilunari gau. Eta arrats eta goiz lehenengo eguna. Eta jangoikoak esan zuen, izan bedi ur bien artean sapai bat. Ur batzuk besteetatik bereizi ditzan. Eta sapaia egin zuen, eta sapai azpiko urak sapai gaineko uretatik bereizi zituen. Eta hala egin zen. Sapaiari zeru ezarri zion izen, eta arrats eta goiz bigarren eguna. Eta jangoikoak esan zuen, bilbitez zeru azpiko urak leku bakar batera, eta agerberi lehorra. Eta hala egin zen. Lehorrari lur ezarri zion izen, eta ur bilduari itsaso. Eta ona zela ikusi zuen jangoikoak. Eta jangoikoak esan zuen, eman bezalurrak landarea, azidun belarra, eta ale barruan hazia duen zuaitzan urrur gainean, eta hala egin zen. Lurrak eman zuen landarea, azidun belarra bakoitzari dagokion haziarekin, eta ale barruan hazia duen zuaitza bakoitzari dagokion haziarekin. Eta ona zela ikusi zuen jangoikoak, eta arrats eta goiz hirugarren eguna. Eta jangoikoak esan zuen, izan bitez, argi zuziak zeru sapaian, eguna gauetik bereiz dezaten, eta jaiak eta egunak eta urteak adirazi ditzaten, eta zeru sapaian argi egile izan daitezen lurrari argi eginez. Eta hala egin zen, bi argi zuzi haundi egin zituen jangoikoak. Haundiena egunaren zaindari izan zedin, eta txikiena gauaren zaindari eta izarrak. Eta zeru sapaian ipini zituen jangoikoak. Lurra argi zezaten, egunaren eta gauaren zaindari izan zitezen, eta argia ilunetik bereiz zezaten. Eta ona zela ikusi zuen jangoikoak, eta arrats eta goiz laugarren eguna. Jaunak esana. Erantzun salmoa. Ene harima goretsazu jauna. Ene harima goretsazu jauna. Ene harima goretsazu jauna, guztiz haundi zaitut jauna ene jainkoa. Ene harima goretsazu jauna. Haundi eta eder zaude jantzia, estalki duzu argia. Ene harima goretsazu jauna. Jauna zuekin, Jesu Kristoen Evangelioa San Markosen liburutik. Aldiatan Jesus eta bere ikasleak itsasoa igarorik lehorrera iritsi ziren Genesareten eta hantxe gelditu ziren. Ontzitik atera zireneko batzuk Jesus ezaguturik inguru hartan batera eta bestera hasi ziren eta gaixo zeudenak
esku hoetan ekartzen hasi zitzaizkion bera zegoen lekura. Eta ura joaten zen herrixka, herri eta auzoetan, gaixoak larrainetan ipintzen zizkioten, eta soineko ertza bederenik ukitzen uzteko eskatzen zioten, eta ukitzen zuten guztiak sendaturik gelditzen ziren. Jaunak esanak. Gaurkoan Elizak Japongo martiri talde bat hartzen du gogoan. Kristautasunaren hasieran gertatutako persekuzio handi batean egindakoak. Pentsatu behar dugu Japonera gure San Francisco Xavier izan duzela. Berea, esan genezako, lehenengo aldiz edo behintzat modu ezagunean eraman zuena. Edo, sikiera esateko, bertan Japongo taldetxo bat kristau bezala bilakatu arazi zuena. Haueneko kristau komunidadea Japonen bera sortu zuena San Francisco Xavier izan duzen. Behar bada beste kristauren bat akaso aiatuko zan, akaso pertsonaren bat igual kristautuko zan bertakoa, baina halako lehenengo talde autoktonoak sortu zituena gure San Francisco Xavier izan duzan. Handik gutxira, berak Japon utzi eta Txinara joateko intentzioz abitu zen, gero bidean, Txinara aiatuta bertan hil zen, baina beste misionari taldek joan ziren Japonera, bai jesuitak, Frantziskotarrak, Dominikoak, halako zeak joan ziren beste misionarik Japonera. Hasiera, esan genezake, harrigarria izan baizen, lehenengo hasiera hura oso fuertea izan duzen kristau komunidade biziak sortu ziren oso denbora gutxian Japonen. Baina, enperadore batek, askotan gertatzen den bezala, ez zuen begionez ikusi eta bildurtu egin zen. Pentsatuz, denak kristautu egiten baldin baziren, orduan konkistatu eta Europako potentzi batek hartuko zuela Japon berarentzako. Horregatik, hasi zen kristauen kontrako izugarrizko persekuzioa gauzatzen. Eta, hain zuzen ere, gaur ospatzen ditugunak, Nagasakin gurutziltzatu egin zituzten. Denak, jendeak ikus zitzan nola hor zeuden gurutziltzatuta kristau izateagatik. Esan genezake, egin zituzten pilo bat, baino batez ere saiatu ziren besteak ikaratzen. Kristautasuna nola baitere desagertarazteko intentzioz. Haien artean, aipatzen da beti, Pablo Miki, bertakoa zen, Japondarra, uste dut lehenengo apeza izan duzela, Japondarra, eta hantxe zuten beste euskaldun bat ere bazegon, haien artean, Martin Igokundearena, horre Gipuzkoarra zen, baino eztabaida handia dago, Bergarakoa edo Beasaingoa ote zen. Ikaragarrizko eztabaidak, liburu pilo bat idatzi dira, batzuk demostratuz Bergarakoa zela, beste batzuk demostratzen duen Beasaingoa zela, baina edozein kasutan Gipuzkoarra zen, han zegoan, misionari bezala, eta hantxe hil egin zuten. Eta, hoi dago, Pablo Miki eta Martin Igokundearen eta beste taldetxo bat gaur kanonizatu egin zituen Elizak, eta horiek ospatzen ditugu gaur. Gogoan izanik ere, haiek ereindako haziak zenolako fruitu eman zituen. Oso persekuzio gogorra izan duzan Japongoa. Historian ez dira asko izango, horren gogorrak, horren zorrotzak egiten zituzten torturatu, izugarrizko torturak egiten zazkieten, batez ere apostasia egin zezaten, hau da, fereari uko egin zezaioten. Batzuk ikaratu eta hala egiten zuten, baina beste batzuk eusten zioten izugarrizko torturen artean, azkenik, hil egin behar izaten zituzten. Eta, hoxe izan duzan esan genezake, ikaragarrizko ejemplua, naiz eta pertsekuzio oso gogorra jarri, ez zuten lortu, erabat kristautasuna suntsitzea. Apezak bai desagertu ziren, batzuk alde egin behar izan zuten, beste batzuk hil egin zituzten, beste batzuk igual apez izaten utzi zioten. Denetikan egon duzen, baino edozein kasutan, bat ere apezik gabeko kristau komunidade izkutu batzuk gelditu ziren Japonean,
3 mendez mantendu izan du zirenak. Gurasoek seme alabak bataiatzen zituzten eta modu hortan egon ziren 3 mendez. 16. mendetik 19. mendera arte. Eta orduan berriz ere Japongo ateak zabaldu ziren, komertzioa zela eta aiatu zen europear jende asko eta bertara baita ere apez batzuk, misolari batzuk eta arkitu zituzten komunidade haiek oraindik bizirik zeudenak Japonen. Gaurkoan gogoan hartzen ditugu santu guzti horiek, martiri guzti horiek, eskatzen diegu haien laguntza, haien bitartekaritza, guk ere fedea altxor handi bat bezala estimatu dezagun beti. Egin ditzagun orain gure eskariak. Eskatuko dugu gaurkoan bereziki aita santuak egindako bisita apostolikoaren alde. Kongon eta hegoaldeko Sudanen egondu da. Bere bidai honek fruitu apostoliko ugari eman ditzan eskar ezaiogun jaunari. Eskatzen ditugu jauna. Gure hildakoak ere gogoan hartuko ditugu gaurko mezetan bereziki Jose Maria Alsua, Maria Josefa, Martin Jose, Inazio eta Josefina. Jaunak bere baitan hartu eta handik gure alde egin dezaten eskar ezaiogun jaunari. Eskatzen ditugu jauna. Entzun aita ona bihotzez egiten dizkizugun eskariak, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Begira jauna begionez gure emaitza hauei. Espiritu Santuak santu egin ditzala, bere bedeinkapenez. Eta sor dezala gure bihotzean maitasun bizia. Japongo martiri santuen antzera, gorputzeko oinaze guztia garaitzeko gai izan gaitezen. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin, Zure espirituarekin. gora bihotzak, Jauna dauzkau. eskerrak jangoiko gure jaunari. Egokia eta zuzen. Egoki da bai eta zuzen bidezko eta salbagarri non nahi eta beti guk zuri eskerrak ematea. Jauna, aita guztiz santu, jangoiko al guztidun beti ereko horri. Martiri santuak goratzean, zu goratzen zaitugulako, eta haien martiritzako sufrimenduetan zure indarraren ekintzak miresten ditugulako, zuk ematen dezu bihotzonez fede gartsua. Zuk sendotzen iraupenean, eta garaipena ematen izorian Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Horregatik, zeruko eta lurrekoek kantu berria abestuz adoratzen zaituzte, eta guk ere aingeru guztiekin batean beti eta beti abesten dizugu. Santu zera bai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazua da santu ogi ardo hauek zure espiritua isuriz. Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz burutzera zijoala ogi hartu
eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza data zuentzat emango dena. Era berean afalondoan kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztio kontatik, hau nere odolaren kariza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat, pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere oroigarri. Hau da, sinismenaren misterioa. Eta bizkakera la jauna, zure bizetan jartzea aurrera. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu gehituzulako, eta apalki eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok Espiritu Santuak batekin gaitzala. Izan gogoan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza, eramazu maitasun osora Frantzisko gure eta santuarekin, Frantzisko gure hartzaiarekin eta eliz gizon guztiekin batean. Era berean izan gogoan jauna bizteko itxaropenean joan diran gure segideak, bereziki Jose Maria Osua, Maria Josefa, Martin Jose, Inazio, Josefina, eta hildako guztiak ere harritzazu zure aurpegiaren argitan. Errukizak izkigu arren, guk guztiok betiko bizia irits dezagun, Jainkoaren ama Maria Virginia doatsuarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan, zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri eta jangoiko alguztidun horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta hitza guztia gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure aita zeruetan zerana, salba izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure naia zeruan bezala gurrean ere, emaitu gaur egunotako horia, markatu gure zorrak, guk ere gure zorren markatzen diogun ezkero, eta ez duketan eraman, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik, emai guzu pakea gure egunotan, zure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Zure aizu erregintzat, zure hauspeta indarra orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea uzten dizuet, nere pakea ematen, begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin. Emaiozue pakea elkarri. Jangoikoaren bildotxa, Zukentzen duzu munduko pekatua errukti jauna. Jangoikoaren bildotxa, zukentzen duzu munduko pekatua errukti jauna. Jangoikoaren bildotxa, zukentzen duzu munduko pekatua emaiozue pakea. Ona hemen jangoikoaren bildotxa, ona munduko pekatua kentzen duena, zoriontsuak jaunaren maila deituak. Amarran zaio zure etxean sartzeko, baina esazu eta sendatuko naiz. Amen.
dezagun otoitz. Zeruko gozoa eman diguzu janari jauna. Egizu Japongo martiri santuek bezala, eraman ditzagula bihotzean zure semearen maitasunaren eta nekaldiaren seinaleak, eta goza dezagula etengabe betiko bakearen fruitua. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, Amen. Jauna zuekin, Espirituarekin. bedeika zaitzatela jainko guztialdunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak, Amen. zoazte jaunaren pakean. Amen. Amen.